Mendizaletasunean gailurrek hainbeste balio duten, hainbeste kontatzen duten eta hainbeste saltzen diren garai hauetan, bada diziplina bat beti besteen itzalean egon dena. Ilunpekoa, isila, eta hori espeleologia izan da. Arakatzen dituen haitzulo, leizezuloak bezain iluna. Agian kiroletik baino zientziatik gehiago duenez espeleologiak ez da hain saldua edo hain gizarteratua izan. Ordea, lurrak eskaintzen dituen zirrikituetatik barrena beste mundu izugarri bat, belztasunean eta isiltasunean ederra dena oparitzen die hara gerturatzen, hara iristen direnei. Felix Ruiz de Arkauteri bezala. Bizitza osoa igaro zuen, baita bizitza eman ere, lurraren bihotzean barneratu eta zulo horietan argia jartzen eta ezagutzera ematen. Belgiarra jaiotzez, baina tolosarra bihotzez eta bizitzez, Felix Ruiz de Arkaute espeleologia munduan erreferente bat izan zen. Bai gurean, baita ere Belgikan, Frantzian, Europan ere. Gaurkoan, Tolosatik, omenaldi bat egin nahi diogu Felixi. Merezi duen eta bere garaian agian jaso ez zuen errekonozimendua nolabait eskainiz. Kasino, Ohargi, Alpino Uzturre, Aralarko Adiskideak, Akerbeltz, Zumardia eta Bidaiarien Txokoak elkarteak ekitaldi xume hau antolatu dugu Tolosako udalaren laguntzarekin Felixen figura gogora ekartzeko eta hobeto ezagutzeko bere heriotzaren 50. urte mugan. Lehenik eta behin Felix Ruiz de Arkauteri buruzko, Tolosaldea atariak Aranzadiren laguntzarekin ekoiztutako dokumental bat ikusiko dugu, 30 minutu bar iraungo duena, eta gero ondoren Felixen bizitzari buruz gehiago sakontzeko, oholtzara ekarriko ditugu eta, Oier Gorosabel eibartarra bere biografia idatzi duena, eta Pedro Ruiz de Arkaute semea. Eta amaitzeko, espeleologiari egindako ekarpenei buruz hitz egingo digute Rafa Zubiria Aranzadiko kidea eta Felixen erreskatean parte hartu zuen espeleologoa, Iñaki Zubeldia idazlea eta Arrikrutzeko kobazuloan ezagutu zuena, eta, Uxue Lasa emakumea, Angel Navas eta Asier Imazekin batera dokumentalaren egilea. Siempre ha sido mucho más atractivo, mucho más visible y, por supuesto, mucho más fotogénico hacer cumbre que adentrarse en las profundidades que la Tierra nos ofrece. Un mundo oscuro y silencioso que, sin embargo, a quien se acerca le ofrece joyas geológicas, joyas biológicas difíciles de comparar. Eso le sucedió a Félix Ruiz de Arkaute. Félix, belga de nacimiento, llegó a Tolosa para gestionar la papelera, propiedad de la familia y gracias a su pasión por la espeleología contribuyó a tecnificar una disciplina que hasta entonces era muy rudimentaria. Con motivo al 50 aniversario de su muerte, las asociaciones Casino, Ohargi, Alpino Uzturre, Aralarko Adiskideak, Akerbeltz, Zumardia y Bidaiarien Txokoa, junto con el Ayuntamiento de Tolosa, han querido celebrar este sencillo homenaje, primero para dar a conocer la figura de Félix Ruiz de Arkaute y segundo para reconocer su aportación a la espeleología, que quizás no ha sido hasta ahora lo suficientemente reconocida. Comenzaremos, por lo tanto, viendo un documental realizado por Tolosaldeko Ataria junto con Aranzadi, con motivo del 50 aniversario de su muerte, y a continuación las personas más cercanas a él y a la espeleología nos ayudarán a profundizar un poco más en la figura de Félix. Así que ponemos el vídeo. 2021eko uztailaren 24an, Felix Ruiz de Arkauteren heriotzaren 50. urteurrena betetzen da. 1971ko uztaila hartan hil baitzen, 43 urte zituela. Istripua Larrako Long Peiret leizezuloan gertatu zen. Bertan eten zen tolosarraren 20 urtetako espeleologia ibilbidea. Dudarik gabe, bera izan zen 50. eta 60. hamarkadetan espeleologiak izan zuen erreferente handienetarikoa, Euskal Herrian zein nazioartean. Ruiz de Arkaute van der Stucken 1927. urtean jaio zen Anberen, Belgikan. Ama bertakoa zuen. Aita berriz, tolosarra. Espeleologiarekin lehen hartu-emana 1950. urtean izan zuen Grenoblen. Bertara ikasketak egitera joan zen. Hurrengo urtean ordea, Tolosara joan beharra izan zuen, familiak bertan zuen papeleraren kargu egitera. Urte horretan sartu zen Aranzadi Zientzia Elkartean, espeleologia sailera teknika berriak ekarriz. Ondoren, Oargiko kide ere egin zen, garai hartan Jesus Elosegi tolosarra, Juan San Martin eta beste hainbat, Oñatin ari ziren Harrikrutz inguruak ikertzen. Hemen gaude, Harrikrutz kobazuloan, bere garaian Juan San Martin eta Felix Ruiz de Arkautek esploratu eta kartografiatu zuten kobazulo sakon hontan. Gauza zen oso kobazulo sakona zela eta galeria pila batekin, eta orduan hori dana topografiatu zuten, planoak egin zituzten. Felixek ze harreman dauke Harrikrutzekin? Bueno, harreman handia, ze 1955 ingurun topografiatu zuten dena, horko sistema hidrologikoa, ze erreka sartzen da eta ateratzen da jatura ben, hori dena aztertu zuten, bakarrik suertea ez zuten izan Ledoiaren galeriaraino iristeko, ez zitzaien asko falta. Gehienez, 50 metro, 60, 70, asko jota, oso gutxi baino, han itxi egiten zan, sala txiki bat, eta beak deitzen zion bere planoetan, la sala de los postes teleféricos. Ze zeuden bi estalagmita poste teleferiko ematen zutenak, 4 edo 5 metroko altuera hartzen zutenak, eta nonbait horrekin emozionatuta eta ikusi zuten sala osoa, eta hau itxita dago. Baina han txoko batean, estalaktita pilo bat zeuden lurrea iristen zirenak, lurre ingururaino, eta gu Maroto eta biok, galdu ginen egunen, oso ausart ibili ginen eta sartu genuen antortxa bat, estalagmita horien estalaktita horien azpitik, eta ikusi genuen galeria txuri polit bat. Orduan, zeharkatu genuen, estalaktita horien azpitik zuloa gehiago egin eta pasa ginen, eta iritsi ginen lehoiaren salaraino eta han topatu genuen eskeleto handi hori. Guk hasieran hartza zela, leizeetako hartza zela uste genuena. Felix Ruiz de Arkaute zuk, ze harreman zenuen, nola ezagutu zenuen? Pues la relación comenzó cuando en la sección de espeleología, cuando yo estaba en la sección de espeleología de Aranzadi, él era bastante mayor que nosotros, nosotros éramos unos críos y él era bastante mayor que nosotros, y de vez en cuando participaba, cuando había cosas así interesantes y así, participaba él. Y algunas de las salidas que hicimos, hicimos en compañía con él. Y cuando vas a una cueva y uno pasas muchas horas juntos y subes y bajas al monte y era una persona, tenía carácter, tenía su humor también, nos solíamos reír bastante, y me acuerdo que tenía un deje de estos de francés, hablaba con la R, y nos hacía mucha gracia y nosotros le solíamos imitar. Nazionalitatea lortzeko, soldauzka egin behar izan zuen, Lizarran, eta hor ja sortu zuen taldetxo bat, bere lagunan artean, eta gero ja, juntzian materiala eta erosteko beste talde batzu sortu zituzten, Vianako Printzeen Institutoan sekzio bat egin zuten espeleologiana, adibidez, eta hor ja profesionalizatzen hasi ziren. Hemen Arantzazun, teologia ikasle geundela, etorri zan Felix beste lagun batekin, film labur bat botatzea. The expedition that was mounted in 1951 was on a grand scale. A dozen of the most experienced cavers from France, Belgium and Italy with specially designed equipment. Their leader, naturally, was the Belgian physicist, Max Cosins, a man obsessed with a desire to unravel the underground geography. And there was George Lepineau, the man who disturbed the crows, and Marcel Loubens, a 33-year-old Paris industrialist. It is not easy to lower a man through 1,000 feet of space from a rough camp set up on a bare plateau 5,000 feet up in the mountains. The honor of being the first man down was given to Lepinot, for it was he who had discovered the shaft and it bore his name. His harness was adapted from a parachute and from the gear used by climbers. He is a jeweler, a trade which seems to allow him enough leisure to go exploring each summer. Il m'en faut une autre petite pour me l'accrocher à mon truc. Quoi. The most vital piece of equipment, something that had taken Max Cosins all winter to design and build, was the winch and its motive power. Pedal backwards to let the man down, forwards to bring him up again. It was diabolically hard work, even for a Frenchman whose national sport is cycling. Just to lower and raise one man down the shaft was the equivalent of cycling 100 miles. Une petite brique pour me l'accrocher au baudrier. Ouais. 4 hours later, Lepinot was back on the surface, reporting that the shaft broke into a chamber the size of St. Paul's Cathedral. Il était bon. Non, mais il n'y en a plus. Ça, j'ai. And the shaft itself was almost twice the height of our own post office tower. Two more members of the expedition made the descent, and then began to explore through caverns never seen by man before, probing in search of that elusive river. Marcel Loubens was one of the pair. He already held the world depth record set when exploring another French cavern. He was, he confessed, bitten by the speleological bug. He and his companion squeezed through a tight hole into a second, even larger chamber, and at the bottom of it they could hear the rumbling of a large river. The urge to go on was tempered by the thought of the long, tiring lift back into the real world. So that was the limit for 1951. But next year they were back again with more sophisticated equipment, and again it was Marcel Loubens who was at the spearhead of the assault. After 5 days underground, feeling very tired, he asked to be hauled back up. His harness had snapped, his back was broken. For 36 hours they struggled to rescue him until a message came up the wire, Loubens is dead. Eta ni oso impresionatuta gelditu nintzen, ze hor, lehenengo aldiz ikusten nun, polea handi batzuk eta nola jaisten zien, holako tanbor bezalako bat, eta kabrestante bezalako bat edo, eta nik ikusi nuena modu manualean zan jaisten zien goiti behera, kable horren bitartez. Eta banekin jaitsi behar zuela 300 eta piko metro eta da, claro, Torre Eiffel bezalako aparatu handi bat edo, izugarri bat, eta izugarrizko inpresio eman zion. Eta gero, hori jakin genuen, nola hor Marcel Loubens, garai hartako espeleologorik onenetakoa, nola hil zan hor, eta claro, guri haren erorketa ez ziguten bota, ez zutelako grabatu, baina bai barruan egin zituzten ariketak eta hari bizia salbatzeko medikua joan, eta han eduki zuten, kordea galduta 24 ordu inguru, eta gero ja, ohatila bat edo kamila bat prestatu zutenean ja gora jotzeko, azken arnasa eman zuen eta erabaki zuten ez zuela pena merezi ja intentatzea, oso gauza zaila zelako, eta bitarteko hobeekin aterako zutela beste aldi batean, eta urte bete egon zan gero Marcel Loubensen, eta hurrengo urteko espedizioan, ia bitarteko hobeekin da atera zuten eta familiari eman zioten. Orduan ezagutu nuen Felix Ruiz de Arkaute, eta, harrituta utzi nuen ze lekuetan ibiltzen ziren, ze balentria egiten zituzten gizon horiek, ezta? Kobazulo pila bat aztertu zituzten, Eta topografiatu, oso importante izan dena gero zabaltzeko eta esplorazio horiek zabaltzeko. Bueno, porque él estaba en contacto mucho con grupos de espeleología europeos, Francia, Bélgica, y en aquellos momentos la espeleología en Bélgica y en Francia era puntera, era la más adelantada, había grupos de espeleología muy importantes y pues a nosotros nos interesaba mucho porque nos hablaba y nos enseñaba las nuevas técnicas que empezaban a usarse en espeleología, los adelantos que empezaba a haber en espeleología para la exploración. Bai, bigarrengoa izan zan, lehoia aurkitu eta gero, eta gu galduta egon da gero, lortu genuen zulo artifizial bat egitea, Jaturabeko presa aldetik, San Elias edo Sandaili kueba aldetik, eta han zegoen zulo txiki bat tapatuta zegoen aburreni batekin, eta Felix Ruiz de Arkaute oñatiarren bitartez enteratu zan, zulo bat zegoela han, lehoi bat topatu zutela frailekume batzuek eta interes handia azaldu zuen, eta nahi deitu zidaten ia gia bezala joango nintzen, eta 1970eko udan izango zen, sartu ginen denok. Eta izugarrizko oroimen polita daukat, <clears throat> ze Felix Ruiz de Arkautek izugarrizko graziarekin, botatzen, jode, erdera esaten zuen, lo que más me jode es que estos críos de fraile ahí han encontrado el león, y nosotros que hemos andado ahí meses, hilabetek eta hilabetek, planok ateratzen, hango topografia guztia egiten da dena, eta berak ba ez zutela zorte hori izan, ezta? Eta horrek eman zion izugarrizko grazia, eta han barruan ibili ginen, eta harrituta gelditu zan bera ere, nola lortu genuen lehoiarenganaino iristea, ze planoetan ez baitzegoen galeria hori, bere buruan, ez zan existitzen galeria hori, eta egun hortan ezagutu zuen lehenengo aldiz. Sartu zian Arantzadi galeria iristeko asmoakin. Bazekiten ordu asko eramango zitula lan horrek, baina ez zekitena zan galdu egingo ziala. Baina galera horrek ekarri zuen sorpresa eta aurkikuntza oso interesgarria. Galduta gero, eta bronkatxo bat entzun da gero, eta lo egin goizean, deskansatu, eta eguerdin joan nintzen Prailen bibliotekara, eta esan behar da, Gipuzkoan dagoen bibliotekarik onenetakoa dela, ze duela gutxi irakurri dut prentsan, Gipuzkoan dauden inkunableetatik %60 edo 70, ez dakit zenbat, hemen daude, hemengo bibliotekan, inkunableak, garai hartako liburu zahar horietakoak, hemen daude, eta zan oso biblioteka oso konpletoa, eta ez naiz gogoratzen liburuaren izenburua, baina izango zan Esqueletos de animales prehistóricos antzeko zerbait, eta han begiratu nun, Ursus spelaeus, edo leizeetako hartza, haren eskeletoa begiratu nun, eta hura ikusita gero, konturatu nintzen, hango eskeletoa, edo hango hezurdura eta nik ikusitakoa ez zirela berdinak. Batez ere buru aldetik, hartzak buru zabalagoa handiagoa dauka, eta guk ikusitako burua txikiagoa, nahiz eta hezurdura oso luzea zan, oso handia, ia 3 metroko luzera zeukan baita ere, oso handia zan. Baina garbi konturatu nintzen, hartza ez zala, orduan beste zerbait da. Hori esan nien lagunei, eta hori dela eta ja, handik pixka batea prestatu genituen espedizio gehiago, eta joan ginen animali hori zegoen tokiraino, hagin bat kolokan harpatu genion, eta hartu gendun hagina, eta Jesus Altunari bialdu genion Sociedad de Ciencias Arantzadira, Donostira, eta hura konturatu zan, benetan, leizeetako lehoia zela. Espainia mailan topatzen zan aurreneko eskeleto osoa. Europan hirugarrena zan, eta aurkitu dan, nik uste osoena dala, ze 97%, 60tik gora hezurrak baldin badaude, jotzen da eskeleto konpletoa dala, osoa dala, eskeleto osoa edo, falta dira pusketa batzuk, baina, bueno, eskeletoa nolabait osatua. Honek 97% zeuzkan, osea, zeon oso, oso osorik zeon. Teknifikatu egin zen espeleologia. Ordura arte, jendea sartu zen pixka bizitza jokatzen, eta Felixek aurrerakuntza hori ekarri zuen, segurtasun gehiagokin lan egiteko, azkarrago. El primer avance consistió en que seguíamos utilizando las escalas de cable y tubo de duraluminio, pero ya poníamos una cuerda fija y con una pieza que salía en Francia, el Strumpf, que se llamaba entonces, que era de la casa Pelz, que luego se ha hecho muy famosa la casa esa, y hoy en día La mayoría del material que se utiliza en espeleología es de esa marca. Pues con aquella pieza lo que se hacía era, se aseguraba uno según subía o bajaba, según subía, en el descenso no, era un bloqueador, en realidad era un bloqueador que con una cuerda fija, en cualquier momento si te caías o algo así, te quedabas colgado de esto. Entonces ya eso evitaba que hubiera en el pozo arriba, se tuviera que dar una persona asegurando al que subía o bajaba. Inmediatamente después también apareció, o en el mismo momento, apareció el descendedor. El descendedor era un freno que en vez de bajar por la escala, que también costaba mucho bajar por la escala, no solo subir, sino que se bajaba en tipo rapel. O sea, pero era un freno con un arnés, tú controlabas el descenso, la velocidad de descenso y todo esto. Entonces eso ya empezó a aligerar mucho las expediciones. Ya llegó un momento en que se eliminaron las escalas metálicas y ya las expediciones solo se hacían con cuerda y con estos aparatos de subir y bajar. Teknika berri hauekin baita ere, lortu zuten bere garaian munduko kobaik sakonenetakoa izan zena aztertzea. Eta bere azkenengo urteak, bueno, hil arte, kriston afizioa zeukan, orduan Larran pasa zituen bere azkenengo urteak han esploratzen eta han hil zan San Martin Ziman. Gabon gau hotza zuri, nola bizia eskaini, zuk landatutako hazia, gaztetasunaren loria, hazi da, haziaren argia, zauria, isila denontzat. Yo me enteré que cuando me levanté en casa, mi madre ya había leído el periódico y había visto la noticia de que había muerto Arkaute. En aquellos tiempos las noticias iban así y nos quedamos sorprendidos de piedra, porque encima sabíamos que había ido con un compañero nuestro de la sección de espeleología. Entonces no sabíamos nada, no sabíamos qué suerte habían corrido del otro, no, en la prensa no decían nada de esto, y no sabíamos, y fuimos a Aranzadi. Y me acuerdo que se habían acercado Pedro Rodríguez de Ondarra, que eran más de su edad, que habían participado con él en exploraciones, no sé si en qué cuevas, y estuvimos hablando, ¿y qué hacemos? Y dijo, pero tenéis que ir, alguno tiene que ir, nos dijo. Y nosotros, unos chavales que no teníamos ni coche ni nada, entonces el que era presidente de Aranzadi, Antxon Vega de Seoane, nos dejó un Land Rover que tenía, y Mikel Zalbide, yo todavía no tenía carnet de conducir, y Mikel Zalbide, otro compañero del departamento de la sección, que tenía carnet, pues nos pusimos una tarde y llegamos a la noche a Isaba, me acuerdo, ¿no? Cogimos el coche y nos fuimos a Isaba a ver qué pasaba. Entonces ya nos pusimos en contacto con los la expedición esa la había organizado por la institución Príncipe Viana, o sea, del gobierno de Navarra, y bueno, del gobierno de Navarra es ahora, antes era la Diputación de Navarra, y entonces llegamos allá, preguntamos dónde estaban, dónde esto, ya al final ya contactamos con ellos y nos dijeron, bueno, para el rescate están los mejores de Europa aquí. O sea, están trabajando, estaba la policía, la CNRS, Compañías Republicanas de Seguridad o algo así creo que es, y estaban los espeleólogos belgas, los franceses, y estaba lo mejor y estaban en ello, ya estaban haciendo el rescate, que no hacía falta que eso. Y allá nos quedamos nosotros en la boca esperando, pasaron un día y pico o algo así, hasta que lo sacaron al exterior. Bere heriotzaren zera, berri izan nuen, prentsan irakurrita Pierre Martin hortan, badirudi berak lotura handia zuela, eta badirudi baita ere Marcel Loubens oso laguna zuela, eta arek airean utzitako gauza bukatu nahi zituela, eta hil zien topografiatzen hango hidrografia, barruko errekak eta hor daudenak, Europako salarik handienetakoa ere hor dago Pierre Martin hortan, Sala de la Verna, eta izugarrizko erreka handik eta bilatu dituzte hor, ur sistema hidrologiko izugarri handia. Eta han zebilela, pasa behar zuen kaskada bat, uren kaskada bat, ur kongelatuen kaskada bat, hasi zan zeharkatzen eta kaskadaren erdialdean zijoala segurua, ez dakit ze seguro mota izaten dan hori, behintzat blokeauta geratu zitzaion ez aurrea eta ez atzea, kaskadaren erdi-erdian, eta bera estuasun horretan apurau zan, hasiko zan mugimendu fuertea bortitzak egiten eta bihotzekoa eman zion eta bertan kongelauta ere seguru asko hilko zan. Eta gero erreskatatzea jun zana ere erori zanan 4-5 metro goiti bera eta bi txonkatila puskatu zituen. Eta uste dut 4 egun iraun zutela, haren erreskate lanek 4 egun, ze uste dut dinamita pixka bat erabili behar izan zutela zulo estu batzuetatik eta pasatzeko. Fue una cosa un tanto Bueno, no está muy claro, pero el hecho físico es que estaba subiendo un pozo, que venía una cascada, bueno, que debajo de un chorro de agua, y seguramente le dio un ataque al corazón o alguna cosa de esas y que se quedó allá, se quedó colgando. Y los compañeros, uno de los compañeros iba con este chico que era de nuestra sección, Alberto Villar, se llamaba, y otro francés. Entonces, el único puente entre el belga o francés que fuera y el de aquí era Félix, que el que sabía francés y sabía castellano. Entonces se quedaron uno con el otro que no se podían comunicar, entender. El francés intentó por otra vía descender el pozo, poniendo otra vía para tratar de desengancharlo y bajarlo. Pero en esa maniobra se cayó y se rompió, se torció el tobillo, o se rompió el tobillo o alguna avería. Y este Alberto, él solo, totalmente aislado, sin conocer a nadie, prácticamente no conocía a nadie, porque había venido, Félix conocía al resto de la gente de allá, pero este no conocía a nadie. Pues desde allá abajo subió él solo arriba y dio la noticia del accidente. El rescate fue muy complicado, tardaron, yo no te puedo decir si fueron 48 horas o algo así, y ya en la boca es muy estrecha y entonces no podían sacarle, porque él estaba todavía con el traje de neopreno puesto y aparte eso ya después había pasado, pues creo que 3 días de fallecimiento y ya estaba hinchado. Entonces los que estaban allá decidieron que lo que había que hacer era una voladura. Y entonces yo por primera vez vi entonces lo que era, sacaron, yo creo que eran los gendarmes, sacaron de una especie de fiambrera una plastilina, la fueron colocando en la pared, pusieron con unos cables, y me acuerdo del detalle que se quitó la pila de la iluminación del casco y con la pila del casco pegó la voladura. Entonces tuvimos que esperar un tiempo para que se ventilara, se volvió a entrar, se arregló, se picó un poco, no era suficiente, se hizo una segunda voladura y ya se le pudo sacar fuera. Entonces estaba fuera un médico forense, claro, está en territorio francés, había un médico forense y bueno, lo llevamos a una chabola de pastores que había al lado, bueno, le hizo un pequeño examen y ya dio el parte de función. Y entonces la cuestión era, había otro problema, que estaba en territorio francés. Y cómo hacer el paso de un fallecido en territorio francés a España. El gobierno navarrano mandó una ambulancia, pero se quedó ahí donde el refugio, en la foto esa que aparece ahí, donde el refugio, porque la carretera no estaba hecha. Entonces se quedó en el refugio, porque estaba hecha como si dijéramos la caja, pero había llovido y estaba mojado y de allí no pasó. Y cuando intervinieron desde Madrid, se solucionaron todos los problemas. Llegaron las órdenes, no hay ningún problema, no sé si de embajadas, consulados o de eso, no hay ningún problema, ya nos dijeron que podíamos traerlo. Y bueno, pues lo metimos en la camilla, en una camilla, en el Land Rover, que era un Land Rover corto, y iba pues con los pies adelante pegando el cristal y con la cabeza atrás, lo bajamos por la pista aquella hasta donde estaba la ambulancia. Lo pasamos a la ambulancia y ya lo llevaron a Pamplona primero y luego a Tolosa. Lagunok elkar zaindu, aurreiritziak zendu, gauak gaituen ez aldatu, Ba, Ruiz de Arkautek ikusten zituen kobazuloak ez, bere grina esan barrurago sartzea edo konjuntoan ikustezun, eta ze importantzia zeukan, ze garrantzitsua zen talde lanak. Bai, tristura handia eman zidan, ze gizon oso jatorra zan, oso lagunkoia, oso gizon jatorra atsegina, eta bueno, pena izugarria sentitu nuen, bai, ze banekien galtzen genuela espeleologo handi bat, ez, Euskal Herri mailan bakarrik, Europa mailan ere. La gente mayor como yo, los jóvenes no tienen ni idea de quién era. Pues si no han leído algo, pues no tienen ni idea de quién fue Félix. Para nosotros fue el recuerdo de una persona que trabajó en la espeleología, que hizo posible que se avanzara en la espeleología también a este lado de la Muga. Y bueno, para mí es una persona que había que reconocerla. Era un entusiasta de la espeleología en cuanto tenía tiempo o posibilidad de participar en alguna expedición, allá se apuntaba. Gabon gau hotza zuri, nola bizia eskaini, zuk landatutako hazia, gaztetasunaren loria, hazi da, haziaren argia, zauria isila denontzat. Ez du inork arrazoirik burua argi dut nik, ez da hala izan betidanik, denbora beste irakaslerik, ez dakit egiaren neurririk, badut nik isila. Bai. Bueno, irudi honi, hauekin, ez, pixkat lagundu digute Felix Ruiz de Arkauteren, ez, ba, figura pixkat gehiago ezagutzen. Eta, bueno, seguruna, hemen zaudeten batzuek ezagutu zenuten baita ere Felix Ruiz de Arkaute, baina, bueno, hemen, nahi genuen pixkat gehiago sakondu, eta horregatik ekarri dugu Oier Gorosabel, eibartarra, bere, bueno, kuriosidadez ezagutu ez zuen, ez zuen ezagutu Felix Ruiz de Arkaute, baina bere biografiaren egilea da, eta, bueno, ba, nolabait, bueno, ba, nahiko genuke jakin pixkat gehiago, ez? Ba, eibartarra izanik nola eta noiz ezagutu zenuen Felix Ruiz de Arkauteren figura, ez? Eta zerk bultzatu zintuen bere biografia idaztera, ez? Bueno, hau entzutzen da. Bueno, tira, Felix Ruiz de Arkaute ez ezagutzia ezinezkoa da espeleologian hasten zaranean. Ze bere izena, ez, ez badaze, berak, bildutako datuak, egindako ikerketak alde guztietatik agertzen dira. Bideoan behin eta berriro aipatu da, ba hori, ez da, bere figuria, bere irudia ez dago aitortua edo ez txako egin halako errekonozimenturik. Bestiak beste, berak ez zebalako inolako ahaleginik egin horretako. Hori gero Pedrok, semiak esango tzue hobeto eta, baina, Felixei piperrik bez ez etzen inporta errekonozimientu publikoak. Berari, interesatzen jakona zan lan eitxia, zientzia, bere motibuak, zientziakoak ziran, kirola ez txakon inporta, eta berak, lan hori eitxia nahi zeban. Gero, lan horren rekonozimentua edo zera edo fama edo, la glua esaten zeban modura, gloria, ez etzan inporta. Ez zeban bilatzen, eta hori dala eta, ez dau inok ezagutzen. Bueno, hori konpondu nahi izan gatoz gu, Bueno, merezi dabelako halako gizona ezagutaraztia. Bai, zein izan daiteke Felixen erronkarik azpimarragarriena edo esanguratsuena? Bai, erronkak sistematizazioa. Hau da, espeleologian katalogazio lana importantia da. Zelan esango zut, aurkikuntza normalian izperringi eta bestelako telebista eta halakoetara ailegatzen dira zenak izaten dira, aurkikuntza potoluenak edo deigarrixenak, arkeologia dala eta, edo galeria handixa, edo munduko ez dakiz ze sakonena, edo munduko ez dakiz ze zabale, holakoak bakarrik agertzen dira. Baina horrek dira gutxiengua, eh? Lanan garrantzisa astero egindako lan sistematikoan dao, esplorazioan. Espeleologuak astero aurkitzen dauz galeria barrixak eta munduan inor ibili ez dan mundua, ez da? 19. gizaldixean Afrika esploratzen ibili ziran Manuel Iradier eta halakoen modura, esertzen zirala erreka batetik gora, geografikoki mapan zuri zeuana, eta eurak mapak eitzen zeuen, hori guk astero eitzen dugu, astero. Orduan, Felixek beste guztien modura, eta ez bereziki berak gehiago, ez? Bere lagunekin batera lan horretan zertu zeban edo jardun zeban. Baina ze pasatzen da? Ba, egin zebala urte askuan, gero berak bazekan halako erreztasun bat, taldiak elkarlanian jartzeko. Batetik, berak frantsesa, hizkuntzia, Belgikan, Espainian, Euskal Herrixan, danan, erreztasun hori zekan harremanak eitzeko. Eta orduan, jentia elkarrekin lanian jartzen zeban. Eta elkarrekin lan eitzen dabenian, jentiak, espeleologian, gauza handixauak lortzen ditu. Eta, gaur egunian, esate dut, Felix Ruiz de Arkaute oso presente dago, espeleologian, ezinezkoa da Felix Ruiz de Arkaute ez ezagutzia. Eta bada, berak botatako lelo bat gaur egunian, hil eta 50 urtera, Gaur egunian ondiokan erabiltzen dana, eta da, kate maila ez dala ezer, kate osua dala beharrezkoa. Hau da, nahiz eta zu izan, espeleologo oso ona, oso abila, oso indartsua eta zera, zu ez zara inor zure taldekideak ez badao zuri laguntzen. Eta orduan, hori, barru-barruan daroiagun gauza bat da. Talde lana espeleologian, lan egiteko modu bakarra dalako. Orduan, bere ekarpena esango geunke, horixe izan zela. Ja, lidergotza hori baita ere, ez? Gero, zure biografian, espeleologo izateaz gain ere, ematen diozu garrantzia eta horri askotan, bere pentsamoldeei, bere pentsagile bezala, ez? Hoi da, pixkat zer da gehien hori izan daiteke gehien atentzioa deituzuna, espeleologiaz aparte, ez? Berak bere testuak idazten zituen eta bere Bai, hori da. eta Bera, gizon intelektuala zan, barne bizitza oso handixa zekan, eta orduan, esango geunke liburuan, ekarpen edo berrikuntza nagusia horixe dala. Hain zuzen be, espeleologoen artean oso harreman estua garatzen dugu, badakizu, gaizki pasatzia eta estuasunak eta hotza pasatzia elkarrekin, asko, elkartu eitzen dabela. Baina bada era berian ez daukagu ohiturarik gure bizitza personala hitz egiteko. Hain da ezen, nik elkarrizketak eta eitzen ibili izan naizenean, Felixen lagunei, nik, harritxu naiz esaten, zelako gitxi zekixen Felixen bizitza personalai buruz. Ni galdetzen etzen. Felixek bazituen seme alabak eta? Ba ez dakit, esaten zesten. Joder, baina bere lagun mina zinan eta Bai, baina eske hori buruz ez dugu berba eitzen. Berba eitzen du, gu goiaz al lío, ezta? Eta horre gauzak, bazter gelditzen dira. Gaur egunean berdin-berdina da. Eta lehen be bai. Orduan, batez be familixiakin, Pedro semiakin eta egindako harremana eta elkarrizketak eta alde horretatik informazio pilo bat ekarri daizku. Claro, espeleologian eta Felixek egindako ekarpen zientifikoa ondo ezaguna da, bihar bada kalian ez, baina espeleologian bai. Eta hori, argitaratuta dago eta zera. Baina gero bere bizitza personalai buruz, adibidez bere kezka intelektualak eta hori, bere filosofia, bere pentsakeria, bere idea politikoak, ezta? Horri buruz ez genkixan ezer. Hori da, familian bitartez jaso duguna, eta liburu honetan, claro, zati handi bat da horri buruz, oso interesgarria da esan, egia esan. Oso umore berezia zekan, eta argitaratu duguna da zatitxo bat. Gero Bueno, ez dakit ikusi zuen, jakin ezazuen, ondoren, zure liburuan egongo dala, edozeinek, borontaren truke, jaso dezake liburua eta irakurri dezake hori, bere alderdi intelektual hori, ez? Eta horretarako, pixkat bere, familiari buruz, gehiago, ezagutzeko, edo bere persona, edo aita bezala, Pedro Ruiz de Arkaute igo zaite, sube Pedro aquí arriba y nos cuentas un poco más sobre tu padre. Eskerrik asko, Oier. Bai. Gelditu, Oier, gelditu. Gelditu gora, bai, bai. Conversamos. Vale. Agarra el micro. Bueno, parece ser que como espeleólogo, es más conocido, pero bueno, ¿cómo describirías a tu padre? Bueno, vamos a ver, a mi padre lo describo primeramente como un padre, es decir, lo que yo conocí, la faceta que yo conocí como hijo, un padre bastante, puedo decir que bastante peculiar, pero una parte de esa peculiaridad era precisamente su afición a la espeleología. Entonces a mí sí me pasaba bastante que los padres de otras personas, de otros chicos que eran de mi edad, pues eran un poco, no tenían esas peculiaridades que yo le veía a mi padre. Luego a los años algunos me dijeron que envidiaban a mi padre, o sea, que me envidiaban a mí porque tenía un padre que ellos no tenían. A mí me pasaba un poquito lo contrario. Pero bueno, como padre lo recuerdo, muy padre, eso sí. Bastante autoritario, es cierto, pero al mismo tiempo cariñoso y una persona buena e inteligente, vamos. Leo en la biografía de Oier que tu padre no era muy aficionado al deporte, es decir, que a la espeleología no llegó desde el deporte, sino desde la ciencia o desde el descubrir. ¿Qué crees que le atraía de la espeleología? Bueno, él realmente solía decir que el deporte en sí mismo no era lo que a él le atraía. Él le atraía, sobre todo, poder hollar, poder poner los pies en lugares que no habían sido pisados por nadie. Eso le atraía muchísimo. Luego decía también, yo no sé si era una butad, que era como un regreso al claustro materno, que él decía que lo recordaba y que se encontraba muy bien allí, y entonces era una forma de volver a él. Yo eso ya no sé si lo decía sinceramente o había una parte algo de humorística, pero bueno, lo solía decir. Siendo una pasión tan peligrosa, y, ¿os inculcó a vosotros el afición a la espeleología? Es que nosotros éramos demasiado pequeños, quizá mi hermano sí hizo alguna pequeña incursión con él. Incluso tenemos alguna foto, y allí, además, en la piedra de San Martín, en la boca esta que yo creo que está ahora cerrada, ¿no? Pero bueno, yo no sé mi hermano qué edad tenía, igual tenía 8 años, 9 años, y ya yo, claro, yo tendría igual 6, con 6 años imposible. Pero algo mi hermano se hizo, poquito, un ligero approach. Ya. ¿Alguna anécdota que recuerdes? Luego hay otra cosa que a mi madre tampoco le hacía demasiada gracia que nosotros nos aficionáramos a eso, porque mi madre se pasaba la vida en vilo, claro. Claro. Siempre Como para le que sus decía hijos Félix, eso, déjalo, déjalo, va a ser el último año. Mi padre decía, este es el último año, ya eres mayor. Ya desde los 40 él ya estaba más o menos prometiendo a mi madre que iba a dejarlo. Pero llegaba el siguiente año y otra vez llegaba julio y no lo podía, Evitar. No, claro, no podía evitar. Allí que iba otra vez a la Piedra de San Martín. Sí. Muy bien, pues Sobre muchas, todo porque sí. el momento estrella de la espeleología para él siempre era julio, era donde iba la Piedra de San Martín. Y allí se reunía con sus compañeros, con Queffelec, con los franceses, con Sauteraud, con, en fin, con todos esos espeleólogos, bueno, que están muy bien descritos y muy bien explicados en el libro de Oller, con todo lujo de detalles. Sí. Pues muchas gracias Sí. por tu aportación también. Y bueno, pues les damos la bienvenida y que nos cuenten un poco más Rafa Zubiría, Iñaki Zubeldia y Uxue Lasa. Sí. Bueno. De todas formas, sí quisiera yo Sí. antes hacer un agradecimiento. Realmente, primero, sin duda, a Oller, porque mostró desde el primer momento, yo me parece que contactó conmigo hace como 3 años, me parece, ¿no? Y además me buscó, no sé, al final cuando te buscan te encuentran, desde luego. Y me ha mostrado a lo largo de este tiempo un enorme empeño y un entusiasmo en recopilar la máxima cantidad posible de datos. Es una persona que sabe escuchar mucho, escucha, o sea, te deja hablar. Y bueno, es alguien que ha reivindicado la figura de mi padre, que estaba de alguna manera algo ensombrecida y han tenido que pasar prácticamente, sí, 50 años para que él decidiera acometer el proyecto de escribir el libro. Eso en una persona que no le conoció a mi padre directamente, me parece encomiable, vamos. Esto sí quería hacer este reconocimiento. Luego también quería agradecer, por supuesto, a los organizadores de este acto y de este proyecto, muy especialmente a Josu Iztueta, que por esa cercanía que tiene y esa, parece que todo te lo facilita, y las demás entidades y el Ayuntamiento de Tolosa, por supuesto. Muchas gracias. Muchas gracias. Ez, gelditu hor nahi baduzue, eh? Quedaros ahí. Sí, ellos van a... Ah, bien, vale. Pues venimos. Vale. Nos apartamos. Bueno, erreportaian, Rafa, Iñaki eta Uxue agertzen zarete, eta, bueno, dexente sakontzen ez dute, ez, ez Felixen figura, baina, bueno, ja que aprobetxatuz etorri zaretela, galderatxo batzuk egingo dizkizuegu, ez? Iñaki, ikusten da Felixek, amorrua hartu zuela lehoia ez beak aurkitzeagatik, ez? Zuk esan duzun bezala. Baina, bueno, beak esaten zuen bezala, el eslabón no importa, lo que importa es la cadena Oierrek esan duen bezala, ez? Eta nolabait, talde lana, ez? Ba, bueno, bea iritsi izan arte, zuek ahal izan zenuten gero pasa, eta lehoia, aurkitu, ez? Kontziente zinaten garai hortan, iritsi zinatenean, ze aurkikuntza, egin zenuten? Ez da bat ere, gu gaztetxo batzuk ginen, parella estudiantek, eta askotan sartzen ginen horrea, eta Felix Ruiz de Arkauteri esker, zearen planoak erabiltzen genituen, eta oso pertsona kuriosoa zan Felix Ruiz de Arkaute hau, ze, Harrikrutzen, bueno, bataiatu zituenan, el Bosque de las Maravillas, hala da, barrun da, bueno, ba, da zoragarria, Bosque de las Maravillas, estalaktita eta estalagmitaz betea, batzuk gorri-gorrik, burnioxidoekin da egindakoak, eta horrela. Eta gero La Mezquita izeneko sala bat, aurreago dago la sala de los postes teleféricos, eta Felix Ruiz de Arkauteren planoan hor bukatzen zan, kuebaren alderdi bat, leizezuloaren alderdi bat hor bukatzen zan. Eta hor egin dugu suertea, han gindoazten bi gazte txepel, aurrea eta makurtu eta antortxa sartu azpitik, eta ahí ba, galeria badau, galeria polita pasako al gea. Eta txaparrakin lurra kendu, sartu ginen, eta gero topatu genuen, pizti handi hori. Baina, nola ez genekien orduan ideiarik ere ez, Lehi Ibazanik ere, pentsatu genuen leizeetako hartza, Ursus spelaeus, horietakoa izango zala. Eta gero, ia konturatu ginen, arratsaldeko 6 egia, 8:00 Arantzazun korun egon behar genuen kantatzen, goazen korrika, sala Arantzadia jun gea, eta claro, gure obsesioan bukaeran, pareta handi hartan han da irteera, eta hura zan bukaera, han galdu ginen, eta gero, hasi ginen investigatzen zer zan bitxo hori, pizti handi hori, eta liburu batek erakutsi zion, hartza ez zala. Eta Jesus Altunari agina bialdu, eta hortik, kontzientez, gehiegi oso gaztea ginen, eta afizio handia geneukan, <clears throat> eta erabiltzen genituen Munibe aldizkaria garai hartakoak, Felix Ruiz de Arkauteren planoak, eta liburu batzuk ere bai, leizezuloei buruzkoak, ze Arantzazuk zerbait baldin badauka bada mendia izugarri, mendia, baina leizezuloak ere bai pilo bat eta oso oso politak. Ondo hornitutakoak, adornuz betetakoak, eta gu zoriontsu ginen mundu hortan, Urbian eta Aloñan zoriontsu ginen bezala, baina leizezuloetare tartetan sartzen ginen eta hortik etorri izan dena. Eta gaztea zinen, zuk Felix ezagutu zenuenean, zuentzako erreferente bat izango zan, edo ezagu Felix zan, miresten genuen pertsona da, nik ezagutu nun pelikula hori botatakoan, Marcel Lubens zero izanean eta hil zanean da, horrek izugarrizko inpresioa eman zidan, eta nire liburuan azaltzen da kapitulo bat hor, Marcel Lubensei buruz, eta beste kapitulo bat dago Felix Ruiz Arkauteri buruz, beste kapitulo bat dedikatzen dio berari, eta liburuan zehar askotan azaltzen da, ze harri kurutz esatearekin batera, daude Felix Ruiz de Arkaute, Jesus Elosegi ere bai neurri batean, eta Juan San Martin, Juan San Martin ere izan zan Ruiz de Arkautekin batea planoak egiten da ibili izana, eta hori esploratu zutena, eta guri bidea erreztu zigutena. Hoi, lehoiaren aurkikuntzari buruz eta zure historia, hemen bere liburua ekarri dugu, nahi duenentzako. Bale, eskerrik asko, Iñaki. Bale. Rafa, arratsaldeon. <laughs> Espeleólogo, miembro de Aranzadi, ¿no? Como dices en el documental, formaste parte en el rescate también. Cuando llega Félix a Guipúzcoa, Aranzadi parece que se convierte, ¿no? Como dices en la biografía, Oier, en su segunda casa, ¿no? ¿Qué recuerdos tienes de aquellos años, de cuando conoces a Félix? Pues son recuerdos de juventud. Nosotros éramos prácticamente unos chavales, éramos cuando empezamos en Aranzadi, y para nosotros era una persona que habíamos oído hablar, pero no le conocíamos. Y en alguna ocasión vino a las reuniones que teníamos en la sección de espeleología y nos enseñó los nuevos materiales y las nuevas técnicas que se estaban utilizando ya en las expediciones francesas. Entonces, él, en realidad, tenemos que darle gracias a que él fue quien introdujo toda la modernización en la espeleología. Hasta entonces, las expediciones eran muy pesadas, las exploraciones nos costaban muchísimo y eso ya nos permitió el que fuera mucho más ligero y avanzar más rápido. Para hacernos una idea, en un petate que pesaba un montón, entraban 5 escalas que eran 50 metros y a partir de entonces nosotros ya podíamos llevar en un petate 100 metros de cuerda, los aparatos para subir y para bajar y más cosas, el equipo de topografía y todo. Es decir, era todo mucho más ligero. Claro. Félix solía decir que en horizontal democracia y en vertical la dictadura, ¿no? ¿Te tocó vivir la dictadura de Félix en algún momento? Sí, pero bueno, lo llevábamos bien. Ten en cuenta que teníamos 24 años de diferencia de edad y pues para nosotros nos parecía ya una persona muy mayor ya, ¿no? Claro. Bueno, en el documental ya, y ahora también has comentado, ¿no? La aportación importante que hace Félix es la tecnificación, ¿no? O, a la espeleología y la cartografía y la sistematización un poco, ¿no? Un poquito. Sí, pero podríamos decir además un pequeño detalle, Que no hizo una, sino dos tecnificaciones, porque en tu generación, en vuestra generación, introdujo los instrumentos de progresión vertical, pero ya 20 años antes había introducido la escala metálica. La escala metálica la trajo él, porque anteriormente, estamos hablando de dos generaciones diferentes, o sea, vuestra tecnificación fue esa, pero anteriormente había habido otra. Antes, en los años 40, se usaban escalas de cuerda, que cuando se mojaban pesaban una barbaridad. Y entonces, traer escalas metálicas y cuerdas no de esparto, como se usaban, sino de nylon, sintéticas, ya fue un gran avance. Y después vino eso, ese pequeño detalle. Sí, yo ya conocí las escalas cuando estaban en marcha, sabía que había habido, bueno, muy poco se pudo explorar antes, hasta que no aparecieron las escalas metálicas, en vertical se pudo explorar muy poco, porque pues, como mucho contaban con 2, 3 escalas de madera y ahí no se podía avanzar. En algunas fotos que aparecen del archivo del OSI, cuando en alguna expedición en Aralar, precisamente cuando se fundó Aranzadi en el año más o menos en el 47, se ven cómo van al monte, no sé a qué cueva van, creo que van a Basolo, a la cueva de Basolo en Aralar, y llevan en burros, llevan las escalas. Hay que ver lo que ocupa cada escala de esas y lo que pesaba cada escala de esas. Sí, yo, la verdad es que yo ya conocí, pero de todas formas también es interesante el recalcar que no fue como si dijéramos, un espeleólogo deportivo. El deporte se hacía necesario para lo que realmente a él le interesaba, que era la espeleología como ciencia, como investigación. Y él, en lo que pudimos contratar con él y estar en común con él, recalcaba mucho que era muy importante la topografía, la toma de datos, el mantener un archivo, unos datos, cosa que nosotros en Aranzadi ya conocíamos y llevábamos bastante bien. Sí. Al final el deporte, porque había que estar en buena forma para poder subir y bajar, ¿no? Entiendo. Efectivamente. Y la razón más importante por la que Félix pues estaba pensando ya dejar en la espeleología es porque no se tienen las facultades físicas y aparte de eso también la familia siempre pesa. Claro. Comentas que participaste en los trabajos de rescate de Félix. ¿Te ha tocado vivir más experiencias como esas? ¿Cómo vivís esa sensación de estar en peligro continuamente? Porque es un... O no sois conscientes de ello. Es que si pensáramos siempre... Bueno, lo llevas dentro, siempre andas con mucho cuidado. De hecho, a nosotros, en todos los años que he estado en la espeleología en Aranzadi, no hemos tenido ningún otro accidente. No. Siempre se sabe qué es lo que hay que hacer. Esa es la preparación. Entonces, no piensas continuamente en que te va a pasar algo. Haces las cosas como hay que hacerlas y punto. Puede haber un mal momento, una mala suerte, pero normalmente es bastante más seguro que, por ejemplo, pienso yo, que el alpinismo. De hecho, se producen menos accidentes que en el alpinismo. Eskerrik asko, Rafa. Eta, bueno, azkenik, Uxue, Lasa, kaixo, arratsalde on. Bueno, argazki hauetan ikusi ditugunak eta biografian, emakume gehiegi ez da ageri, ez? Eta, bueno, pixkat espeleologian emakumeen kopurua igo da asko garai haietatik hona, edo zuk nola ikusten duzu? Bai, berez ez da, kirol bezala ez da bat ere matxista, nik ez dut inoiz sentitu ez daukatela tokirik hor, eta gure federazioan daude 28% emakumeak dira. Baina egia da, gero, aktibitateak egiteko nahiko gutxi ibiltzen geala. Baina, ez dago... Ja. Hor gaude, Zuek, baita ere. Felixen figura, igual, Oierrek esan du espeleologian baldin bazabiltza edo aritzen baldin bazea ezagutzen duzula, zuk ezagutzen zenuen Felixen figura? Ezaguna da zuen artean? Bai, espeleologen artean oso ezaguna da, Oso ezaguna da, bai. bai. Bale. Eta, bueno, ikusten duzu, osea, espeleologia azkeneko 50 urtetan, igual edozeinek erantzuteko, asko aldatu da, ez? Bai, nik Zentzu uste horretan. Hortako Rafa igual egokiagoa dela konparaketa hori egiteko, baina Baina argi dago baietz, ez? Bai. Argi dago. Orain bertan LEDAkin eta, osea, ari gea aurreraka sekulako pausoak ematen oso azkar. Eta baita ere emakumearen, bueno, ba, Bai, paperean hala ere, bai. Kobazuloa, Felixen semeak esatezun bezala, prehistorian eta izan da emakumearen uteroaren irudikapena. Irudikapena, bai. Eta urte, mende batzutan galdu egin dugu, baina emakumeen tokia da. Hori da. Eta hori aldarrikatu behar baita ere, ezta? Bai. Eta, bueno, ilustratziarren pixkat, 40ko hamarkadan, hegoaldian nabil esaten, 40ko hamarkadan bazeugazen ja emakume espeleologuak. Aranzadin bertan zeugazen Pilar Sansinenea, edo Estefania Elizalde, edo Itziar Mendarte. Aranzadiko sortzaileen emaztiak, edo lagunak ziran, eta bihar bada, etxake garrantzia handirik emoten, baina han zeugazen Elosegin argazkizetan agertzen dira. Iparraldian Madeleine Cabidoche, egon bazeugazen. Beti egon izan dira gitxiagoz, lehen badakizu, emakumeak lotuta zeugazen, etxeko zeregina, gauzak, baina, gogua zekanak, osea, baziran. Agian pixkat itzaleagon, baino, osea, itzalean, baino bazeudela, eta hori ere, bueno, esan beharra dago baita ere, bai, noski. Bale, mila esker, mila esker Oier, eta Pedrori, eta mila esker, bueno, Iñaki, Rafa eta Uxueri, pixkat, ere figura gertuago ezagutarazteagatik, ez? eta bueno, eta mila esker baita ere zuei, topikea gerturatu zatenok. Ez dakit galderarik daukazuen, beraiei egiteko, igual, norbaitek, kuriositateen bat, edo beste zerbait, ez dakit, jaso ez duguna. Hala ere, ahal badet, oin ekologian aroan gaudela, komentatu nahi nuke oso garrantzitsua dela daude kobazulo pila bat Tolosaldean basuraz beteta, uralitak, antibiotikoak, bueno, mota guztitako hondakinekin, eta uste dut polita izango zela hori mahai gainean jartzea eta Bai, igual denon artean kobazulotara sartzea, baino garbitzea, ezta? Bai. Izango litzakeela pixkat. Sartzen gean bakoitzean barruan dagoen zerbait hartu eta garbitu, ez? Oso ondo, hortxe gelditzen da. Si alguien quiere preguntar, pues ya sabe, aquí hay micrófono. Bueno, está esto bien. Más que preguntar, quería aclarar un par de facetas de Félix. Tuve la gran fortuna de conocerle no solo profesionalmente, sino deportivamente. Y profesionalmente debo decir que fue lo mismo que deportivamente un avanzado, porque fue el primer papelero que instaló un control continuo de gramaje en base a isótopos radiactivos en la papelera La Esperanza. Eso ya nos da una idea de la inquietud de este hombre por su industria. En el aspecto deportivo hay dos anécdotas que me marcaron enormemente, aparte de otras exploraciones. La primera fue una exploración que iniciamos a las minas de Arditurri, estoy hablando de la década de los 50, en la que entonces yo era responsable del escaso material de Aranzadi, en el que teníamos, como bien has dicho, cuerdas de cáñamo, escalas de cáñamo con peldaños de madera, y el inventario del material de Aranzadi al que era responsable consistía en dos escalas de esas, un rollo de cuerda de 40 metros, algunas clavijas, material de escalada, algún martillo y poco más. Fue gracias a la gran iniciativa de Félix cuando él trajo todos los conocimientos que él había adquirido en el extranjero, y fue el primero que fabricó un arnés de paracaidista para poder descender cómodamente a las simas. Luego fue el que introdujo y fabricó, como bien habéis dicho antes, las primeras escalas metálicas, que fueron un avance enorme en las exploraciones subterráneas. En cuanto a dos anécdotas que me gustaría reseñar, una es la primera exploración que hicimos a las minas romanas de Arditurri, estoy hablando de la década de los 50, antes de introducirnos, íbamos, además que con él, un buen compañero, Jesús Ayestarán, nos sacó un infiernillo primus, dos cápsulas de Nescafé que no habíamos visto en la vida, y nos preparó sendos cafés antes de entrar en la cavidad de Arditurri. Aquello nos dejó alucinados porque era la primera vez que veíamos algo así, ¿no? Eso ya nos demostró la personalidad que teníamos ante nosotros. Otra anécdota bonita fue la exploración que hicimos a Isbels para topografiarla en un puente del Pilar que coincidió justamente la víspera de la gran inundación que se llevó por delante el autobús de Azpeitia. Aquella noche, bueno, habíamos venido en el tren hasta Brinkola, luego el autobús, fuimos a dormir al caserío de Salza, nos introdujimos ya con escalas metálicas, bajamos varias simas en total de 80 metros y justo al salir es cuando empezó a llover y esa lluvia tan persistente fue la que provocó luego la gran inundación del río Deva, que se llevó por delante el autobús de Azpeitia. Entonces aquello nos marcó tremendamente y luego he tenido la oportunidad con él de hacer varias exploraciones, aparte de acudir al primer congreso vasco-navarro de espeleología con Juanito San Martín, donde nos alojamos concretamente en el cobertizo de Goicoventa, en el pajar de Goicoventa. Ese era nuestro hospedaje. Luego, posteriormente, en el segundo congreso que ya se celebró en Urbasa, allí exploramos el Urederra, nos bañamos en Urederra, en el agua bien fresquita, para recorrerlo, y luego tuvimos la oportunidad de bajar la cima del Roble, una vertical de 100 metros de una tacada. Realmente Félix estaba en forma y yo naturalmente también me encontraba a gusto. En fin, podría contar más cosas, pero tampoco es cuestión de aburrir al respetable. Hay que decir que está hablando Juan Laredo, veterano de Aranzadi, pionero de la cima de Itzbeltz, muy épica exploración. Y bueno, pues que sabe de lo que habla. Eskerrik asko. Bueno, ba, besterik gabe, hemen utziko dugu. Bukatu baino lehen, bai? Hor, bai, ez dutela ikusten. Bueno, nik ezin naiz joan hemendik eskertu gabe, ez, egin duzuen lan guzti hori. Bai jasotzen duzu esandakoa, simak eta nola ze egoeratan dauden hori jaso dugu. Egia da oso lan mardula izango dela, ez da ezin du herri bakoitzak bakarrik egin. Esan ere, abiapuntu bezala hartu genezakela hau, ezin da maitatu ezagutze ez dana, orain arte simak zabor zuloak izan dira. Bai. Eta ezagutzen baditugu, ikusten badegu atzean zer dagoen, zaintzen eta maitatzen hasi gaitezke, ez da? Lehenengo kontua izango da kartografiatzea, hortarako udalak bazuen jasota, talde batzuen eskaera, ez, kartografia hori jasotzeko, hori saiatuko gara egiten. Pentsa ezazue, nola egon daitezkeen simak erreka berak basoak eta garbitzeko gai ez bagea, simak ez, gelditzen dira zoritxarrez danak garbitu beharko genituzke. Foru aldundiak badauka irikia, basura, nola deitzen dio, basura dispersako, zea bat, plan bat, aber horri helduta edo, gai gean, oso ideia ona izango litzake, eta bueno, hartzen dugu. Nik zea bat ere esan nahi nun. Ja bukatzeko, hitz egin da eskalaz, sokaz, guzti horretaz. Nei atentzioa deitzen dit, izango da nik hotz asko pasatzen detelako, baino arropa. Aldatu dana, gehien aldatu dana niretzako da arropa. Imaginatzen dut lehenengo argazkiak azaltzen dira baten neoprenorik gabe, zearekin bakarrik, buzo batekin, bueno, niretzako hori eskerrak gizon hauek kirolarik egite ez zuten, da gaina erre egiten zuten, eskerrak, ze bestela nora itxi zitezkeen, ezta? Gero hurrengoan ja ez dira azaltzen, baina pentsatzen dut, zuk komentatu duzu neoprenoa zeramatela. Orain dela, ni badaukat orain dela 30 urteko neopreno bat, horrekin ezin zen ibili. Osea, nola egiten da hori? Neoprenua esan dazun modura, traba eitzen dau, eta hain zuzen be neoprenua horregatik gitxitan erabiltzen da. Osea, neopreno barik ibiltzen dira gehienetan. Gertatzen dana da, aldia daola, esploratzen egon, geldirik, itxaronaldi asko egin behar badozuz, edo ekinian, edo eten barik, ezta? Gorputza asko berotzen da eta gainera asko gogortzen da. Eze, lehen esan dugun modura, antzinan, eskalen, teknikekin, gainera, teknikia diferentia zan, eh? Zokiakin bakarrik zabizenian, gitxi egoten zara geldirik. Orduan, egon leike, egin zeinke, ezta? Berotu eitzen zara, ez zara hainbeste hotzitzen. Baina lehen, eskalekin, eskala bat, bajatzen zan, pertsona batek eskalia bajatzen zan, kotxian, beste bat egon behar zan goixan, aseguro soka batekin eusten. Geldi, hantxe. Eta igual joaten zan bestia 4 ordu esploratzera, eta bestia hantxe, goixan, 4 ordu geldirik. Eta ez zeuan neoprenorik. Orduan, gorputza asko sendotzen da horrekin. Edo ez bada sendotzen, pertsona hori ja ez da bueltatzen gehiago kobazulo batera. Holan, bai, nahikoa gogorra zan, hotzan asuntua. Yo como comentario puedo decir que para nosotros también la gran revolución fue cuando pasamos de la época del algodón y de la lana, cuando pasamos lo primero que empezó a llegar aquí, de Francia, que nos hablaban del robil. El robil fue lo primero que salió de todas estas fibras sintéticas que se utilizan ahora. Entonces, eso ya para nosotros fue un adelanto terrible. Íbamos con unas camisetas y unos calzoncillos largos de blancos, pero ya era ya una situación totalmente diferente. Era algo que también colaboró mucho también en el avance de las exploraciones. Y luego ya los buzos, en vez de algodón o de lona que teníamos, ya empezaron a ser de nylon y todo fue mejorando. Y en cuanto, otro dato también importante es en cuanto a la topografía. Para realizar la topografía, bueno, ahora hay unas técnicas de láser y todo eso que tú sabrás mejor que yo, tú que eres joven, pero bueno, ya cuando apareció un modelo de brújula que era finlandesa, la Suunto, ya aquello fue la revolución, porque encima se conseguía una precisión en las topografías que no se podía conseguir con las otras brújulas de aguja, la Bézard, la no sé qué, eso era más o menos, pero con aquellas brújulas y clinómetro que tenía, entonces sí conseguíamos hacer topografías que resultaron ser muy exactas. Eso fue otro de los adelantos que hemos ido conociendo. Bien. Norbaitek gehiago? Bueno, eskerrik asko. Espero dut, Felixen figura, omendu izana eta, omenaldi xume honekin. Eta bukatzeko nahi dugu, 2022an, aurten, uztailaren 24an, justo 50 urte, kunplitzen ziren egunean, egon zan, Larran, han San Martin Harrian, egin zan omenaldi xume bat, eta, bideo txiki daukagu 3 minutukoa, argazki, osea, mobil batekin aterata, ez dauka kalidade tekniko handia, baina bai dauka balio emozional handia, han egon zirenentzako, ez? Orduan horrekin amaituko dugu eta eskerrik asko denoi. San Martingo harriaren barrunbeetan, inoiz eguzki izpirik edo ilargiaren argirik sartzen ez den leku honetan, hil zen Felix gaurko egunez. 1971ko uztailaren 24ean. Har ezazu gure esker ona. En las entrañas de la piedra de San Martín, donde los rayos del sol o la luz de la luna no entran jamás, murió Félix tal día como hoy, el 24 de julio de 1971. Te estaremos siempre agradecidos. Espeleologi mundu ederrean hasi zinen oso fuerte. Erreferente bihurtzeraino, eta guretzat ze suerte. Barrunbeetan zulorik zulo, galeria eta arkupe, lurpe hontantxe geratu zinen, gaur 50 urte, eta ze zulo utzi zenigun, Felix Ruiz de Arkaute, Felix Ruiz de Arkaute.